berriekin futbolean jolasten hasi zen poz-poz. Halako batean, baloia bere gainean eta hazen zartakoa. Txirrina jo eta bere gelara alde egin zuten Markelek minartu zuela konturatu gabe. Markel bakarrik gelditu zen. Euskarako ordua zen. Irakaslea aldeko lan bat nora egin azaltzen ari zen. Eta taldeko lanean hasi ziren. Baina Markel oso bakarrik sentitzen hasi zen. Bere lagunek ez zuten kasu askorik egiten. Beraz, irakaslea beste talde batean jarri zuen lanean. Era garaia zen. Gehienak taldeka jolasten ari ziren. Markelek ez zekien taldearekin jolasten hasi. Lotsa ematen zion beraiengana hurbiltzen. Azkenean, tinbrea jo eta gelara joan zen. Markelek irakaslearekin hitz egin zuen. Ez zen ondo sentitzen, eta ikastolatu alde egin nahi zuen. Hitz egiten ari zirela, behar bide batek den dena entzun zuen. Horregatik,